Eta anerekin bat egiteko, orain Alemaniara joan behar gara. Bai, duela aste gutxitik Alemaniara jo behar da, bai, duela udan justu aldatu nuen Erroma utzi nuen, eta ni ere martxena bat bezala hemen iria ezagutzen eta poliki-poliki Alemaniara egokitzen. Ikasturte berria, Alemaniatik berri eman egongo zara, baina zeure bizitzan ane, etapak isten, ezta? Leku ezberdinetan egon da, Jerusalenen, Kairon, Erroman, orain Alemaniara. Ez dakit aukeratzen dituzun, argi daukasun zer egin, eramaten uzten zaran, nola maite duzu Alemanian? Zergaitik aldatu? Beno, ez dakit, nik askotan jarraitzen dut nire pixkat intuizioa. Eta egia da, Italian 5 urte eta erdi egin ostean, pixka bat sentitzen nuela nire burua berriz ere proban jartzeko beharra, ez? Berriz ere hasteko beharra. Nabaritzen nuen gauzak agian, ez dakit nola esan, baina errazegi ateratzen zitzaizkidala, eta gogoan aukala berriz ere estimulu berriak izateko, eta lehen esan dudan bezala berriz ere nire burua proban jartzeko. Eta orduan, beti izan naiz Mediterraneo aldean, eta orduan orain pixkat, ez dakit nola esan, pixkat gravitate zentroa aldatu egin nahi nuen iparraldera, eta Alemania oso momentu interesgarrian dago, horixe, 16 urteren ostean Merkel badoa, etapa politiko eta ekonomiko berri batean sartzen da, eta orduan trantsizio hortan, esan nuen, igual momentu egokia da, ez, Alemaniara joateko, eta berriz ere bagian baditugu herrialde guztietan bezala, klixe batzuk, ez, eta gure nuen jakin, nolakoa zen benetan, eta esperimentatu, eta gero Berlin hiri izugarria da, oso interesgarria da.